Ordan musika egiten hasi nintzenean, nik autoatu nezak gazteleraz egitea, normal, ez? Bueno, pues berdin ateatzen zen, berdin pentsatzen dut, euskeraz edo gazteleraz. Ez daukat, dietako batekiko lehentasunik, normalean. Baina esan nuen, hemen bizi naiz, ni kulturgile bihurtuko banaiz, nahi dut erantzukizun bat euki, bueno, sentsazioa dut badaukadala, ez? Hemen bizitzea gati. Madrilen jaio ez da banintz, nunke erantzukizun hori sentituko. Eta gaztelera zengo nuke, inungo arazoi gabe, baina hemen, hizkuntza daude, horietako bat, txikia, bueno, hizkuntza txikia da, eta gaina txikia gotu nahi dute, ez? Daude inertzia oso potente batzuk nahi dutena hizkuntza anikilatu, azken finean, orduan nire erantzukizuna da, hizkuntza hori, nolabait, bueno, nire txikitik mantentzea, salbatzea, nik ez da salbatuko, baina, bueno, bintzat mantentzea.